Beste urte batez, prest gagoz gabonak ospatzeko. Familian adizkiden artean igaroteko jaiak dira. Atzera aurrerak, erosketak, opariak, be ez dira falta egunotan. Baina ezin gara azaleko gauzetan geratu. Jaioneen, oinarria dan misterioan murgildu behar dugu. Gabonetan Jesus jangoikoaren semearen jaiotza ospatzen dugu. Jangoikoa gure bila atara da, geure aragia hartu eta gizon eginez. Honan gure bizitza, jainkozko bizitza bihurtzen da. Maitasun oso eta betierekotasunera zabaltzen da. Tarte bat hartu daigun gure bizitzan, ume Jesusegaz bat egiteko. Bere izan daitela benetan jaionen muina. Jangoikoa gugaz, Emanuel Beronek dakartzo zentzuna ospatzen dugunari. Belenen jaiotako jangoikoak benetako etxaropenera zabaltzen gaitu eta nahi arreba egiten. Egun posgarriok ospatzen duguz, argia garaile atara dalako gauaren gainetik, maitasuna adostasunik ezaren gainetik, itxaropena nekearen gainetik, bizia eriotzaren gainetik. Jesusi eskera nahi eta arreba garanez, ezin duguz txiki eta makalenak ahaztu. Gabonetako itxaropena danengana eroan behar dugu. Horregaitik, gure bizia eta gure ondasunak behartzuenekin banatzen duguz. Jesus Belenen jaio da eta benetako bakearen iturri da. Gu geuk, gure gizarteak eta mundu osoak jangoikoak dakarren bake hori irrikatzen dugu. Izan gaitezan geube, maitasunean, parkamenen eta errukian oinarritutako bakearen ereie, zaindu daiguzala beti gure familia eta adizkideak egun honetan oparitu gura duguzanak. Eta zaindu daiguzala baita be, gure laguntza behar daben guztiak gure maitasuna, gure denporea eta gure ondasunak alkarbanatuz. Gabon zoriontzu eta santuak opa dutzu edaz. Jangoikoak bedenkatu zaizela laster hasiko dugun urte barrian. Gabon zoriontzua eta urte barrion. Gaztaina ximela